Beste ahotsak. Beste ahotsak. Beste ahotsak. Beste ahotsak. Kaixo, bueno, gaur etorri da Mamadou Sarr Jammeh, Senegalekoa da, eta Oiartzunetik etorri zara, ez? Bai, Oiartzunetik. Ah, bueno, ongi etorri. Kaixo, bai, eskerrik asko. Bai, ongi etorri. Bueno, ba, gaur aprobetxatuko dugu Mamadou Sarr Jammeh hemen dauala, ba, migrazio prozesuez be hausnartzeko pixkatxo bat hiruren artean, bai. Ta bueno, Mamadou, noiztik zabiz hemen Euskal Herritik? Kaixo, ba, ni Mamadou Sarr Jammeh naiz, Senegalgoa naiz, 2018 etorri nintzen Euskal Herrian, eta hori, hasieran Ondarrun bizi nintzen, eta oan Oiartzunen bizi naiz. Ondo, eta nola etorri zinen? Ba, nik etorri nintzen, ba, Frantzitik, nere anaian laguntzakin, Frantziko visadoa lortu nuen. Ta hori, Senegaletik Frantzira joan nintzen, eta Frantzitik, Euskal Herrira. Bai, hegazkina. Ondo, zu be Mamadou, ba nahiko antzera etorri zinen, ezta? Anaiaren bitartez. Bai, gutxi gora behera, ba, historia berdina, bo, daukan ni be bai nere anaiak, bat etorri naiz hemen, bueno, nik, bueno, zuzen hemen Euskal Herrian etorri naiz. Baina, bueno, hor gara ja, bueno, ja 17 urtean ja, bizi zen hemen, Bergaran bizi naiz. Eta, bueno, pozten naiz gaur etortzen zurekin be bai, bueno, pixkat kontau gure bizimoduan, ez, hemen Euskal Herria, eta, bueno, Senegalen. Eta zer motivatuta ero zergatik nahi zinen hona etorri ero? Bueno, denek bezala, ez, gu Afrikan gaudenean, ba, pentsatzen dugu hemen, ba, gure anaiak hemen daude, gure familikoak, eta beti pentsatzen dugu, bizitza, hemen hobeto izaten da, ez, eta enbidiakin, eta anaia, lehenengo anaia etorri zen, eta anaia ni iritsi zenean nik, ja hasi nintzen ja, pentsatzen Marokora joateko eta, itsasoko bidea hartzeko, eta orduan, ba, ama, anaiak enteratu zenean esan zean, ez hartu bide hori, pixkat pazientzia eduki, eta nik, gauzak hobetzen dienean, ba, lagunduko nizuke, baino eskatzen dizut mesedez pazientziakin. Eta orduan, ba, jarraitu nuen nere laneakin, ze nik arroza nintzen, zen, arratzan nintzen, eta jarraitu nuen laneakin, pazientzia, be ikaso egiten, eta hori. Ta ze zaila, ez? Gu uda honetan Senegalen gendela, ba, asko, iluntzian, ba, hor, kaiukuan zain, ez? Ba, Europara ekarriko zeban kaiuku horretaz, eta esaten duzun bezala, ez? Ba, asko be, lan eta lan, ez? Diru aurrezten, eta buruan, ba, hona etortzea bakarrik, ez? Eta hori, baina erreza da ze edozein gazteek senegaldarrak hona etortzea nahiko balu, zer pauso jarraitzen ditu? Ez da erreza. Hasieran, ba, Senegalen ez da hemen bezala, gurasoak, lan egiten dute eta gero, jubilatzen dutenean ez dakate, beraien semeak laguntzen. Semeak, lan egin behar dute eta bere bizitza aurrera, zehatzeko, eramateko. Eta hori, ba, lan asko egin behar da, dana asko aurratu, baso joten dira itsasoan lan egiten eta pixkanaka aurratzen. Eta gero nahiko dira edukitzen dutenean, ba, batzuk Marruekosean joten dira, beste batzuk, ba, bisadoan prozesua ere bai dago kriston, nola da, negozio bezala, eta jendia ere bai hortik, pues, dirua eskatzen dute bisadoak, lortzeko, eta ez da erreza, oso zaila da. Bai. Bai, askok esaten dabe, ez? Jo, ba, etortzeko, baina etortzeko bide regularrean, ez? Eta esaten duzu, jo, ba, ia odisea bada, ez? Gehienak saiatzen dira bide hori erabiltzen, bisa eskaera egiten, baina inkluso baldintza zorrotz horrek beteta be, askok ez eskua jasotzen dabe, ez? Bai. Bueltatuko ez dan beldur horrekin ero ez dotze baimenik ematen, ez? Eta bide bakarra hori da. Itsasotik. No, hori da, eta ze ikuspegi dut ikusi duzu Senegaleko gaztean etorri da hemen, Bai, Elik esan du bezala, nik uste arazoa da, lehenengo enbaixadak, jartzen dute kriston oztopoak, gazteak, visadoa lortzeko Senegalen kasi imposiblea da. Ta 5.000 eurotik gora, lortu behar duzu visadoa lortzeko. Eta hori da lehenengo pausoan, pertsonak bultzatzeko, itsasoan hartzeko. Claro, eta gaur egun ba, be bai zaila da, ez? Porque jentea ez da igual urte bat zain o, o gehiago, ez? Hori da, gaur egun ba, zailago eta nik uste dut pandemia pasatzen denetik ja gauzak zorrotzugo jarri dute, eskusa gehiegi, zea zita lortzeko zailagoa da. Eta hori, batzutan, urte bateko zita ematen dute, eta orduan, ba, pazientzia gutxiko baldin badakazu, hoi zain egoteko ez da erreza izaten. Ta zuk askotan eman badu be han zarela, ez, gaztiekin izan duzu berba, ez, nere aurrean inkluso, ez, ba, askotan mezu hori transmititzen, ez, ez dala erak buruan daukatena, ez, hona etortzia ez dala hemen hona heldu ta ia nahi duzun hori lortu, ez, eta zaila da beraiek hori ulertzia, ez, ez da ben nahi ulertu, ez, eta askotan ez dut, baina zu etorri eta berriz bueltatzen zara, ez, orduan. Bai. Gure bai, han ginenean hoi izaten genuen, ez? Norbaitek, gure familiakoak hemendik, joten zienean Senegalen bisita familikoak, eta beti esaten zuten, ez? Batzuk ez da denek, batzuk esaten zuten hemen, bizitza ez da erresa, lana lortzeko, ofizioa eduki behar da, bestela pixkat, sufrimentua egiten da, baina gu ez dugu hoi ikusten, gu ikusten duguna da, behaek, pues, han daude, etortzen dira eta berriro bueltatzen dira, eta orduan, ba, gu behaen bizitza bezala nahi dugu. Orduan kuriosidadeangatik, ba, etortzeko esaten dira, aukera bakarrena. Eta azkenean, ba, askotan esaten duguna, ez? Guk edozein momentutan hemengo pasaportia izan da, egun batetik bestera Senegalera joan geinke, ez? Ba, bidezkoen hori litzake, ez? Ba, edozeinek kuriositate hori ero edozer gauzak bultzatuta, ba, hona etorri, ikusi zer dagon, eta gero erabaki, ez? Baina zoritxarrez ez da ona. Ta bueno, behin hona iritsita, zer sentitu zinuen, o ze pentsau zinuen? Lehenengo ilusioakin etortzen gara, ez? Ta gero honea iritsita, errealitateko golpea jaso zen da. Bat, ze nik, gogozen naz lehenengo egunak iritsi nintzenean Ondorun, gauean iritsi nintzen. Ta gero, bai, gauez iritsi nintzen, ta hoi, goizean, hurrengo egunean goizean, atera nintzen anaiakin, ta Ondarruko plaza, zegoen jende pila bat, ostiral bat zen, eta zegoen senegaldar pila bat eserita, eta esan nion anaiai, hauek zer dira hemen eserita, eta esan zidan, hemen hauek ez dute lanik, orduan hemen egoten dira, ostiraleko errezu egiten dutenean, ja bukatzen dutenean hori aitortzen dira, eta eserita. Eta nik nere buruari, lehenengo gauza etorri zidan burua izan zen, nik, osea, nola etorri naiz hemen. Hauek guzti haiek, ez baldin badute lanak, eta nik honea etorri iritsi berria, aber nere etorkizuna nola izangoa. Eta hoi pixkat kezka zen, eta golpe, errealitateko golpea. Orduan ulertzen da zer, osea, lehenengo, joten dieneak ze esaten diguten ez, hemen ez da erresa eta Bai, baina gaur egun, ba, ja, 7-8 urtea zabizia bizi zen Euskal Herria, eta ze, ikuspuntu ikusi duzu, ez, hemen Euskal Herrian, ez? Ba, Euskal Herrian ikustena da, ba, jendea ondo hartzen dute, immigratzaileak. Eta hori, ez da dana positiboki, baina ikuspuntua, ba, pixkat hasieran, itxitak egoten dira euskaldunak, hoi ez, nik ez naiz lehenengo pertsona esaten dutena. Eta hori, hoi zen pixkat kezka hasieran, ba, jendeak nik ez nakin, ez gaztelanian eta, euskaraz, orduan, ba, jendeakin komunikatzeko oso zaila zen. Eta hoi ikusi puntu hoi, eduki neban, jendea pixkat itxita zegoen. Bai, hemen ez dago, ez, Senegaleko teranga, Ez, teranga hori. Ez, hoi nik uste dut Senegal bakarrik dago. Pertsona bat ikusi lehenengo aldiz ta konfiantzakin hartu eta, eskuzabaltasuna horrekin hartzen, nik hoi Senegalen bakarrik ikusten da. Bai, bai. Bai, eta askotan bidaiariekin joaten ganean Senegalera hori da gehien. Harritzen dotzena, ez? Jo, hona heldu ga, eta zelako prestatasuna, ba, guri agurtzeko, gurekin egoteko, gurekin partekatzeko, hemen kostatzen zaigu, ez? Osea, izan behar da baten bat oso gertukoa, ero egunero, ero lanian, ala nonbaiten topo egin behar duzu, ez? Bai, bai. Ja hortik aurrera, ba, pauso horrek emateko, Bai, ez? oso desberdina. Senegalen norbaitek kanpotik etortzen denean ja jende guztia beren kezka da pertsona horren ondo, osea, ondo egotea, ondo zaintzea, bea jun arte, osea, beti bere ondo egote hoi bilatzen ari dira jendea eta hoi da teranga. Bai. Bueno, hemen daukagu kaiuko bat, ez? Bueno, gure esan da Senegal, Bai. Senegal, ez? Bai. Ja, tu, ikusi duzu gaur egun, ba, soluzioa da, ez, jentien etortzen Afrikara, kaikua, etortzen Europa, hori ze Ja, hoi motibo da etortzen hori bidaia hori, bueno, zenbat jente hil da, zenbat jente geratu da, hori. Ja, kaiku hoi simbolo handia da, ze ni adibidez zure bai islakoak gea eta hoi gure isla iristen zenean ja lehenengo arte obra ikusten zunean hoi izaten da. Eta gaur egun ba, zementerio bat bezala da, ez? Jende asko holako kaikuak hartzen dute, hartzen dira Senegaletik honea bere bizitza bila. Eta hori, soluzioa, pues, nik uste dut soluzioa baino gehiago, nondik dator arazo hori, ez? Herrialdea nola dago, nola zegoen lehen, oan pixkat, oroitzapenakin, osea, itxaropenakin gaude, eta hori, baino nik uste dut leheneko gobernuak eta nola eramaten zuten herrialdeko gauzak, nik uste dut hoi da lehenengo problema. Claro, porque guk nik ikusi dugu Afrika dauka danak, ez? Afrika dauka petrolio, fosfat, arraina gure itsasoan, bueno, pila bat dago, zergatik, jarraitu dugu pobrezak eta hori danak gaur egun? Ba, nik uste dut hoi da, leheno, gu Afrikan ez genekin ze garrantzia zakan, gure, errekurtso natural horiek, eta hemengoak, Occidente adibidez, behaik nik uste dut gu minon, lehenagotik, ulertu zuten, eta hortik pila bat aprobetxatu zuten, eta hori, eta gaur egun, ba, eskerrak oan, gobernuak dira, panafrikanistak, eta nik uste dut, aldaketako haizea ja jotzen, eta Afrika leku gehiotan ja, esnatuta daude, eta nik uste dut hemendik aurrera ja ez da izango. Claro, generazio desberdina etorri da, eta, Hori bueno, da, hori da, hori Bai. esperantza dago. Azkenean ez da bakarrik, kolonialismo horrek ez dau bakarrik baliabide guztiak eta ekarri, ez? Zela esaten da, buruak bai kolonizatu ditu, ez? Ta horrek sinistarazi ditute gizarteak beraiek bere kabuz ezin direla garatu. Hori da. Eta orduan aukeratu dituzte oso ondo hainbat agintari, ba, jarraitzeko beste era batean herrialdea ustiatzen, ez? Hombre. Ta, bueno, ba, sortez, ba, bueno, egon zean gainera arazo dexente, inok ez zuen uste oraingo gobernua boterean lortuko zuenik igual bai, baina gero horrek jarraipena izango zuenik, nork pentsatzen zeban, gartzela, beste, osea, hor egon zan balio dexentia. Bai. Baina, bueno, ba, sortez, ba, Senegalek be, erakutsi dau, ez? Dala oso herri, beti izan da historikoki, eta orain be bai herri, pazifiko bat, ez? Hainbat erlijio, hainbat, kultura elkar bizitzen dira era egokian, eta orain be gobernu aldaketa hori eman da oso era aurretik ez, ez? Hau gobernu aurreko horretan hor gatazkatxo batzuk egon zian, baina berriro ere Senegalek erakutsi dau, ez, ba, zein dan bertako gizartean filosofia, ez? Eta hori pozgarria da. Claro. Nik uste dut ja momentua da, ez, Afrika aldatu da, ez? Bai. 70 urte, bueno, ez goiaz beti, gauza berdina, baina nik uste dut alde baten da gure. Gure responsabilidad, ez? Beste aldera, bueno, claro que bai, que occidentalak eta hori, baina, bueno, gaur egun igual, ba, Senegal, por ejemplo, ba, daugo presidentiak gazte hau, eta esperantza bat daukagu gauzak aldatuko da, eta hori, ez? Bai, beaik, bai, lehen esan nuen bezala, oan herrialde guztiak dira daude itxaropenakin eta kriston ilusioakin jendea daude, eta, osea, oan nik abenduan nintzenean, Senegalen nintzenean ikusten nuan jendean nola gauzak aldatzen joten ari dira, ez? Adibidez, korrupzioa oan askoz gutxiko dago, eta ere bai, hasiera hola izateko pinta ona daka. Eta gure parte ba, positiboa da, ez? Porque hemen gare eta gauza asko be bai, bueno, ja, voltak erisa be bai, igual ja beste motivazio ja, jentiak, ez? Zelan doia gauzak, zelan hobetzeko gauzak, ez? Bueno, konseja batzuk be bai, gure alaba, semi alabak hor, oz, gure anaiak, eta, bueno, porque nik ja, pues, askotan noia hor, komentau jentian, eta ez egin kaso, baina poliki poliki ja, bueno, jentian ikusi dau ja zer dago, ez? Hemen Europa, claro, hemen gare, batzutan suerte daukazu papela, lanerak eta hori, baina be bai gastuak hemen dago, ez? Igual jentean pentsatzen dago hemen Europa ja junda ja zure bizia danak aldatu dago, baina gaur egun danak ikusi dau, ez da kaso, ez? Bai, nik uste dut, gaur egun leheno minon, errezago izango da, ez? Pertsona batei, herrialdean esateko hemen, zure aukera, hau, al zu hemen aukera bat eduki, ez? Ze hauango gobernuak hoi sortu du, gazteaen burua. Hau da gure herrialdea eta hemen gu, adibidez, osea, batez ere gazte horiek, egin behar dute, osea, eskulana jarri behar dute herrialdea bultzatzeko aurrea. Ta hoi oso garrantzitsua da, baina bueno, leheno ez zen erreza, ez? Pertsona bat ere esaten, Senegalean, hemen altzu eduki aukera edo laneko aukera altzu hobetu, ez zen erreza, baina gaur egun, ba, jendea itxaropenak horrekin, badute eta nik uste dut, hor gauzak hemendik pixkat, pazientzia eduki ezkeo, hemendik urte batzuk gauzak aldatuko direla. Bai, azkenean, nik uste dut edozein pertsona beran testuinguruan bizi da erosuen, ez, migratzea ez da erreza. Orduan, zu suposatzen dut hasieria hemen be ez zala erreza izango, ez? Ez. Ez. Zela gogoratzen duzu, nola heldu zinenean eta hori hasiera hori, ze claro, etorri zinan, bisado batekin, baina suposatzen dut bisado hori be epe baterako izango zala, ez? Bisado hori zen, ba, Europa sartzeko, baina Europa sartuta gero, ba, nere ibilbidea hartu behar nuen, nere gauzak edo nere sitio, nere egoera hobetzeko, ez? Eta hori hasi nintzen lana, imigrante guztia bezala, ez? Platera garbitzen hasi nintzen, egoten nintzen ordu pila bat, batzune ordu gutxi, batzutan ordu gutxi, eta bestetan ordu pila bat egoten nintzen, zutik platera garbitzen eta garbitzen. Eta hilabete bukaeran, eta, ba, hasieran 800 euro kobratzen nuen, eta ordu asko sartzen nuen, eta hori, ba, ez zen erreza, baina bueno, batzutan zerbaiten bila joten denean, bat, pues, dana, oztopo guzti haiek, afrontatzeko prest egon behar da bat, eta hala neon. Bai. Bai, azkenean, prozesu luze bat da, ez? Egoera regularra lortzea ez da egun batetik besterako Claro, eta gauzia. gero hori, ez? Jende asko igual be bai etorri da formazioakin, ez? Dauka beran, bueno, bera perfekzion eta hori. Baina gero zaila da batzutan, ez? Topatzen zure lana, zu bestela, zu karpen Arroza, bai. Bai, ez, bai. Zaila da, ez da zaila. Batzutan gure, pixkat, beldur hori, ez, gure ibilbide hartzeko, hau, autonomoa izateko, pixkat beldur hori edukitzen dugu. Ze hasieran ibiltzen ga, paperik gabe, baino hemen gehienak ikusten duzu kalean saltzen, batzuk, mekanikoak dira, besteak, arrotzak dira, pintoriak, osea, margozaiak, ta, osea, danetik daude. Baina, bueno, nik uste dut gu pixkat, beldurra edukitzen dugu. Baino bakoitza, ikasi duen, ofizioa hemen ere bai lortu ezkeo. Ze lortu leike. Ba, incluso batzuk etortzen dira ere ikasketa ofizialekin, baina arazoa be bai da hemen gero ez dituztela homologatzen titulo horiek, gero prozesu luze bat pasa behar duzu berriro Bai, oso luzea ibilbide hori hartzeko, ez? Oso luzea da, bai. Oso luzea da, eta lehenengo iristen za urte, 3 urte, lehenengo 3 urte zen, oan pixkat jaitsi dute 2 urte, lehenengo 3 urte zen, 3 urte pertsona bati, herrialde bati egon, paperik gabe, 3 urte egon berzu lana hasteko, eta hoi oso zaila da. Eta 3 urte bete eta gero, kontratu bat behar duzu. Eta kontratu hori lortzeko pertsona bat konfiatu behar du zuregan, kontratu bat jartzeko. Orduan, Bai, ze, claro, kontratua egiteko lehenengo, osea, proposamena bidaltzen da, ez, migraziora, daukate lan proposamen bat, baina claro, igual hor gero ebazpena emateko 2-3 hilabete pasatzen dira, orduan enpresaria egon behar da hor, dispuesto 2-3 hilabete eta ostean kontratu hori egiteko, ez, ez da hain erreza. Ez da erreza, eta zure lana lortzeko hemen ez da erreza, baina hain zaila ere ez da, ez? Ze nik, hemen ez daukat, hemengo tituloak ez daukat. Nik beti lanik banekin, sukaldean ez nun jarraitu behar sukaldean lana. Ze nik arrotza izan nunaz 14 urtetik hasi nintzen arrotza. Ta, ez, osea, ez nun ikusten nire bizitza, beste lanik, ta gero, ba, pandemia ari zen denean, adibidez, esan nun, hau da aukera, nire lana bilatzea, eta hasi nintzen nire mobila hartzen nuen, enpresa jartzen nuen, carpinteriaz, eta hasi nintzen deitzen, deiak, oye, soy un carpintero con una experiencia de tal, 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 a ver si te interesa y tal. Eta hori, eta gero topatu nun, Donostiko tipo batekin, eta esan zidan, ba, nahi baldin baduzu etorri, eta, zea bat ingo dizut, proba bat, ez, 2 asteko proba ingo dizut, eta proba hoi, osea, ondo ateratzen bada, ba, kontrato fijo bat ingo dizut. Eta, osea, begia itxita hasi, atea nintzen etxean, eta joan nintzen. Eta hori, joan nintzen Donostin, kotxe txiki bat neukan, baino oso gogorra zen, ez, osea, oso diru gutxi neukan, baino esan nun, hoi lortzeko balio du, eta, osea, saiatuko. Eta joten nintzen Ondarrutik Donostira, proba horiek. 3 egun egin nuen tipoarekin, 3 egun eta gero ja esan zidan, nahi baldin baduzu etorri, ikusi duzu nola egiten duzu lana, eta badakit esperientzia asko daukazu, eta etorri eta kontratu bat egingo dizut. Orduan, ba, gauzak, zaila izan daiteke, baino posiblea batzutan oso Ja. Osea, que bildura hori kendu eta Beldur hori kendu, bai. Eta aukerak aukitzea be bai, claro. Bultza, bai, aurrera. Ze igual ez da hain erreza be aukera bat izatea, ez? Osea, pertsona migrante batentzat eta pertsona arrazializatua baldin bada, hemen aukera horrek Bai, ez oso gutxi. Ez da erreza. Hori da zaila, ez? Aukitzea aukera. Baina bai, norbera, auki ahal dau, ez? Kriston ahaldunduta egon leike eta bai, nik ahal dut, baina gero azkenean hor be gora, ez da zure menpe dana, ez? Beste bat be, osea, aukera hori eskaini behar dotzu, ez? Bai. Eta askotan, ba, nik entzuten dut, ez? Ba, Euskal Herri, harrera herri, eta jo, pentsatzen dut, ez? Ba, ostra, ba, bueno, izan daiteke, ez? Eta ez dut esaten ez, ez, euskal gizartia ero, ba, esan duzun bezala, ez, ba, zuk behintzat sentidu duzula eskuzabal jaso zaitzuela, eta hori dana, ez? Baina gero egia da, azkenean, sistema bera, osea, gure, ba, hori, bizi gazen sistema hau, ba, arrazakeria oinarrituta dagoela, ez? Orduan, ja bakarrik, migratzaileek era, osea, ezin dia hona etorri, ja, printzipioz, ez? Orduan, nahiko herrialde itxia da, eta gero dago prozesu bat regulatzeko, osea, que berez zailtasun pila jartzen jaku, ez? Orduan, hondikan harrera herri izateko falta jau lege aldaketak egotia, ez? Guztiontzako mundua nahi badugu, ba, legeak be bai guztiontzako berdinak izan beharko litzateke, ez? Orduan, hondikan hor badaukagu zer egin, ez? Bai, bai, lan Denok elkarrekin badugu zer egin, hori gabizen lemiakin a tope. Hori da, hori da. Eta ze erronka ero, oraintxe ja hemen 6 urte esan duzu zoiaztela, zoiaztela hemen. 6 urte, bai, 6 urte noa. Eta zer ikusten duzu hemendik urte batzutara zure burua hemen, Senegalen, ero ze daukazu buruan orain? Pues, nire bizitza da, pues, egunen zehar bizitzeko, ez? Etorkizunean etorri behar una iritsikoa, baino hemen nago eta nire bizitza, oangoz hemen da. Eta nere erronka da, nere bizitza ahal duten guztia aurrera ateratzeko, familia ondo zaintzeko, ta hori, ta nere enpresa txiki hori ba, bultzatzea, enpresa handi bat bihurtzea, hori erronka bat da, ta oan autonomo naz, furgoneta daukat, errementakin, baino igual noizbait gustatuko litzaidake, ba, tailer bat eduki eta SL bat jarri eta pertsonai zehartzen, laguntzen edo kontratatzen, ba, erronka handia daukat. Bueno, hori da gure filosofia, ez? Ndanka ndanka mai jàpp golo si ñaay. Hori da, hori da. Ah, poliki poliki harrapatzen duzu tximinoa. Bai. Basoan. Bai. Hori da, osea que, bueno, goiaz ja bukatzeko ja, bueno, programa, zure mezuak, Euskal Herriak, beze... Bai, gainera oin egoera berezi baten zaudete be bai, ez da, zu eta zure bikotea ere, bai? Bai, oan, familian zain gaude, eta hori, ilizoioakin, eta hori, ba, oso prozesu politxa da, batzutan zaila izaten da, baina, bueno, politxa da, eta hori, bai. Ondo, ondo. Euskal Senegaldar kuadrilla zabaltzen doia. Hori da, hori da, hala izango da. Eta zen mezu bialduko jatzun oin, ba, Senegalendaren gaztiei, eta hemen Euskal Herriko gaztiei baita. Bueno, Senegaleko gaztiei, ba, oan, herrialdea gauza aldatu dira, eta hori, ba, pixkat pazientzia eduki ezkeo, nik uste dut hemendik urte batzuk, gu joan beharko genuke Senegalea lan egitea, ez? Oango gobernuak saldu digute proiektu hori aurrera, eramaten badute, nik uste dut gauzak ondo aterako dira. Ta, bueno, txalupa hori ez da soluzioa. Ez. Soluzioa, Senegalen egon, lana baldin badaukazu, irabazten duzun gutxi hori, ondo zaindu, ez? Aurratu eta pixkanaka joten bat jartzen, noizbait lortuko zenun, enpresa bat edo gauza pixkat handiago, handitzea zure bizitza. Eta hori, eta hemengo jendea, pues, jendeai, konfiantzakin hartzeko, ez? Batez ere nik, kaleko jende horiek, ikusten duzuenek saltzen, aterkiak, galzerriak eta motxila handi bat edukitzen dute bizkarran, jende hori, nik uste dut, pixkat maitasunakin tratatu, ez? Ze haiek ikusten duzuen kalean, motxila bat dakate bizkarran. Baina nik beti esaten dut beste motxila bat dute handiagoa da Senegalen. Ze iristen dira hemen paperik gabe, eta batzuk emaztea eta seme alabak uzten dute Senegalen, eta aukera bakarrena izaten da kalean, tabernetan sartzen, eta batzutan nik ikusi izan dut, taberna baten, saltzaile bat iritsi, eta emakume bat zegoen, eta zea hartzen, bere bolsak, zaintzen, ez, babetzen, ematen zuen pertsona hori, lapurra da, eta hoi neri kriston mina eman zian, eta pena. Orduan, ba, jende horiek, eskuzabaltasunakin edo, Begirunez, ez, behintzat, bai. Hori da, ba, ez bai, ezin badiozu lagundu, esku bat bota, galzerri bat edo aterki bat erosi, pues, maitasunakin tratatu, ez. Nik uste dut hoi mezu bat zen, beti barruan neukan, eta ez nun, aukerak, esateko, eta hoi. Ba, oso ondo. Ba, oso ondo, Momodu. Eskerrik asko. Bueno, eskerrik asko zuei. Benetan plazer bat. Bezian niretzako, eh? Bi senegaldar, zen euskara hitz egin. Hori Eta izen berdinakin izen biak. berdinak, Mamadou Sarr bai, Jammeh. Mamadou Sarr Jammeh, Mamadou Sarr Jammeh. Ez da erresa, ez da erresa. Benetan kasualidad da. Bai. Ez, baina, bueno, benetan, asko pozten naiz, eta hurrengo arte. Bai, ni be bai, mila esker, gonbidatzeagatik eta hori, ba, hurrengo arte. Bai, Eskerrik asko. agur, ai. Jokon jal. Jokon jal, zuei. Jokon jal, harira. Beste ahotsak. Beste ahotsak. Beste ahotsak. Beste ahotsak.